Kaixo, gaur atzaldeko bideu igerilari guztintzako dau zuzenduta. Apur bat hasierako entrenamiento hasi aurretik egin aktibazio muskular edo giharraren aktibazioarekiko da ariketa honek apur bat zuzenduta. Orduan, izango litzateke lau hitz hartuko gendun, lau hitz eta lau hitz horretan movimiento bat atako gendun bakotxetik. Lehengoko hitze izango zen Y hitza eta movimiento izango zen hemen. Y bat irudikatzen. Bigarren hitza izango zen V bikoitza eta movimiento izango zen hemen. Hori izango zen. Hirugarren hitza izango zen T hitza eta movimiento izango zen hemen. T hitza izango zen. Eta laugarren hitza izango zen V hitza eta movimiento izango zen hemen. Bale, lau hitz horrek izango zin, esan dugu modun, Y, V bikoitza, T eta V hitza. Eta hengo gendun, bakoitzetik 5-10 repetizioi, horrela, hitz guztiak gainean, 40 izango zin danetara eta eukiko gendun, giharraren aktibazio on bat igerian hasteko. Hori izango litzateke, gaurko bideoa, zuek jakitzeko igerilari guztiari zuzenduta, zelan engeiken giharraren aktibazio bat igiriketako entrenamiento baten aurretik. Venga ba, hurrengo arte.